Miren eta Egoitz laborariak dira. Familiako etxaldean elgarrekin instalatuak. Besta egiten ari direla, deizteko tenorea gina zaiela ohartu dira. Miren hasita, 3 bertso 8 jikian. Jeizteko tenorea, ze une krudela, eskuan zigarreta eta whisky epela. Joan zaitezu Egoitz hobeda horrela, aitak beti esan zuen hobea zinela. Aitak beti esan zuen hobea zinela. Aditua dut begien mukada alaia eta ardiek duten goseen jarraia. Egitea hori dena ez da hemen naia, bakarrik ikasteko badute garaia. Bakarrik ikasteko badute garaia. Ez alda beraientzat pixkat gehiagia, ni mozkor naizta oker dut ezker begia. Ta ikusiko nuke hori da egia, errapeak doblean ta esne erdia. Errapeak doblean ta esne erdia. Nik ere neukake alako burruka, lanean astea orain asietan buka. Zuzendu ezazu Miren daukazun kondukta, kafea esneakin zuk hartzen duzutan. Kafea esneakin zuk hartzen duzutan. Gaur ez dut hartuko ez kafe doblea, nahiago whisky honen ezti kolorea. Beraz ez dut hartuko, beraz jeitzi zuk erabilizuk zure modu dotorea, zuk jeitzi behiaktanik kafe likorea. Zuk jeitzi behiaktanik kafe likorea. Tira nagusitu da etxeko lorean, ta adosteko lanaz badut balorea. Lana neuke egingo dut da askoz hobea, zuk kafea ez whisky hartzazu doblea. Zuk kafea ez whisky hartzazu doblea.